gaurko bigarren platera eta azteko azkenengua, Xabierrekin. Ezta, Xabier? Bai. Listo. Elkarrekin lanien ibili gea, eta gaur erremate emango dugu, zerrekin eta Atea, mutua. ate mutuakin. Hori da. Isilikan ongo da orduan gure atia. Eta era, laranja erara inda, naranja erara. Oso ondo, hasiera emango dio orduan. Bale. Oso ondo, bale. Orduan jarriko dugu hor olio pixka bat. Bai. Egon pixkat, osagaiak astu zaizkit. Laranjak, azenarioa, tipula, porrua, ahatea, azukrea, tomate saltza, haragi salda, urpitin bat, eta likorea, karpi. Ezaguna, laranja gustua dakalako. Laranjakin egina. Jarriko dugu. Eta hemen erramua eta ezkia. Bale. Osagai guztiak esan da, hasingo geha lanian. Bueno, olio pixka bat jarriko dugu hor. Hori da, hau piztuko eta handi hau. Hori da. Hemen barazkiek ez hemen kolori pixkat emango diogu? Ateari. Ateari. Gaurko honetan ateei buruz asko ikasi dugu. Kasu honetan da atea, mamia nola erabiliko deun, ate hau euskeraz ezagutzen dute ate mutua ditzen dio. Eta baita ere, barberi, bestera bate esan da. Hau hona da berez, nola mamila erabiliko deun, grasa gutxikua da, eta sabore hona du. Hori da. Hau ekipoko lana izan da, eta asko ikasi dugu arratzalde honetan geure artean, esplikazio danak entzun da. Gaur zerbait gehiago ikasita guaz. Bai. Ate mutua zer dan badakigu. Hemen azukria jarriko dugu, ur pixka batekin. Bai? Karamelo. Karamelo bat egingo dugu. Hori da. Bai, atea izaten da agridulce zaleike? Eske salda hobea da agridulce. Agridulce hori, gozo, hori, ospin eta gozoakin bilen artean bihurtzen dan saltza goxo bat. Hori da. Eta beste aldetikan egingo dugu Juliana pixka bat azalarekin, geho presentazioa egiteko. Bale, nahi nikitia txiki hau, Juliana zeukin galdetuzu. Jarri atia. Nahi bali mazu berdura. Txikitu? Txikitu. Bale. Zatiak nolako nahi dituzu? Txiki gabe, ez da gero hau birrindu egingo dugu, beti bezala. Bai, beti bezala. Hori da. Beti bezala, gero saltza be badakizu hasieran horrela, erregozten ditugula, eta gero bukaeran birrindu, eta txinutik pasa. Hori, justu inberko da. Bai,amiskat, ez ondo garbitu txekula. Haure martxan ipintzena ezu? Bai. Bale. Horrela. Atea egiten zure aitak erakutsiko zizu? Bai, itxia. Etxian. Aitak bere bezala izena du. Xabier Zapiain, ondo ezaguna sukaldari munduan. Makina lan indakua. Oanek edikan ez da hongo aita? Ez, eizan dago, abilan. Eizan alda? Eizan. Emango joko hemen pixkat koloria ateari. Gero ate hori labian zartuko dugu, eta? Hori da. Eta bitartian hemen karamelua, flanak eta bezala egiten duguna. Bai. Zaka, aita eiztea, afizio ez du utzi guandikan, Eta guan porru pixkat baita ere, Xabier? Buelta emango jogu. Ja kolori hartu du. Bai, kolore polita. Hau itzaldita dago. Eman. Honei eta honei. Vale. Porrua ber bukatzen duten, porru bukatzen. Osua erdilekin nahiko porrua. Erdila. Erdila.
Bueno, eginen izaten zuraitan kontuak eiztea jundala, oraindik tartetan laguntzen dizuela etxeko martxan, Bai, erosketak eta egiteko. erosketak eta egiten, hortako ere bihar da laguntza. Hoize. Hori da, bai. Eta amare aitatu berdeu, amare bizitza guztien bere aldamenean lanian, Hori. eta pizza importantia etxian, ezta? Izena nola du? Maria Luisa. Maria Luisa. Maria Luisa gorantziak hemendik gane. Antxe jarraitzen du bea. Antxe jarraitzen du. Laguntzen, telefono hartu, rezepzioan. Tokatzen dan lanak egiten, ezta? Fakturak egiteko. Hori da, oso. Bueno, laguntza. Bai, izaztezuek lau anai arreba, baina biek bakarrik jarraitzen duzu hosteleritzan. Hori da. Hori da, zuk eta Eta gorka txikila. txikilak. Hori da. Ondo, familia eta negozio aurrera emateko. Ondo. Makina lan indakoak zuen gurazuak, Bilak. Asko. Bai. Ondo. Hola, azalak enduko jo. Gero aleak ateako dizkozu? Bai, Bai, presentazio egiteko. presentazio egiteko. Jo beste bat, hau botako jogu hor, berdurarekin. Bere Eta labian gustu hartu dugu. dezan, ezta? Hori da. Konektatzen juteko laranjakin, atea. Haure, hemen botako dugu. Hori da. Eta honekin miskat naztu egingo dut. Hori da. Hotxen, inguruan. Gola, lasai, Go, labien sartuko dugu, plaka bat emendak hau prest eta labien sartuko dugu, ezta? Bere barazkiekin. Hau sartuko dugu labeta. Bai. Eta geho, ja iten denian berdurak eta, geho, Zatitu. hori da, ingo dugu, salda bota, ja handikan kanpo, Bai. labetikan kanpo, Vale. tomatia, eta hemen egin dugun karamelua. Karameloa. Berdura, karamelua, aragi salda, Aragi salda eta tomatea. Eta dena nahastu eta txikitu egingo dugu, egia salsa egiteko. Hori da. Eta karpi? Karpi, guentxe botako joku, flambeatzeko pizka Astu bat. gabe. Botako joku pizka bat. Saiatuko ber, zu hartzen duen, ez dakit. Hemen zu hartuko aldiu, keba, hemen ez du hartzen, Ikusi gara, batez azur, Igual bai, bai. Saiatuko ga. Betxerua patrikategia bateatzea nahi du ezan erretzailea dela. Bai, hori bai. Zoritxarrez bai. Bueno, nahi bali mazu ja labian sartu, eta dukiko dugu gutxi gora bera... Bai, labian zartzeko momentu batean plaka pasa behar dut, utzi bai. bizketian, bai, segituan pasako dut. Labia prestak, ateun talaro gradutan ondo? Bai. Hori da, labia Hemen listo. daukagu hau geho presentazio egiteko. Iepa, pixua badu honek, Hau kilua pasa bai, ez? Ba, hortxe. Bai. Geho Gutxi jendia, geho hoi ja ina aukiko dugu, jakitea izango dela, barazki guztiak txikitu egingo dutugula, azukrarekin, Bai. saldarekin eta tomatearekin, bale? Bueno, zuek lasai berriz errepikatuko dugu, zuek lasai. Momentuan hau labien sartuko da. Eta hain ja, labian Pauzu esplikatu behar gauzak, lasai. sartu, eta izango egongo da gutxi gora bera, 3 lurralde. Hemen ditugu barazkiak, labetikan atea eta ate beste demora pixkat gehiago eman dio, ez da Xabier? Hori da, kolori hartzen hemen nahi ginulako gehiago pixkat indartu, eta hemen karamelua dezue. Ina doia, Ina da, zuk ikusten zunean, vale. Botako jugu. Bota diozu, bai, karamelua. Hau da, eza, laranja atea, laranja eran, ematen dion bai kolore marroixka hori, eta gozo puntua, esan da bezala, ez? Kasi gozo, Beira, ze kolore harra. Eta orain, beti bezala, saltzak egiten ditugu, berrindu, ezta? Hori da. Prestzu? Bai, hemen txakarriko dugu. Bale, horra sartu, ezta? Jo, kriston kolori hartu digu, Zaiare bai, ona. Hau dukau, bukaera eman behar diogula gure zaioai.
eta nabarrura, bildurri gabe. Eroritzen bari badan, garbitu eta jaso ingo dugu. Listo. Hemen. Zartu turmiza bildurri gabe, hemen Xabier, listo dagat. Etzen zartuta. Listo. Hasieran birrintzen danean, koloria galdu bezala egiten du, ezta? Eta gero berriz errekuperatzen du, berriz etortzen da bere honea. Saltza guztia bizpiran inezkio, beti hobeto, Beti hobeto. Hemen presentazio egiteko. Hori da, presentazio eta jateko orduan ere bai. Eta askotan bi gauza egiten dira, disfrutatu bizperan egiten, eta gero hurrengo egunean mailan iseri, eta jan, bestiekin batea. Ez beti zerbitzen da beti egiten. Hau gabonetako, platera proposa, ez da, Xabier? Bai. Igual salda pizka bat bota. Zergatik oso lori jaungo da. Nei laguntza zuk esaten zuna. Hola, Neko? Asko oso beto. Baina beto, ez? Hobeto, arazi zinen bai, ni hitzeiten, distraitu nahi da. Nik uste eta guan txinotik anpazezkio, nahiko. Hau honea, hau garbitzea. Txintzi. Txinotik pasako dut. Batzutan erakusten deu prozesu hau, beste batzutan zuzenian geuk egiten deu, demoren arabera izaten da, Gaurko honetan zuen aurrian egiten nahi gea. Beste batian, esplikatuko dugu hau, egin gabe. Hori da. Txore batekin. Lagunduko diot honela, pasatzen. Bitartien badakizue, labian beste pixkat utzi deula atia igorritzen, ezta? Bai. Bueno, hau ja prest dago. Prest dago, bai. Bai, guango laina pasako, ez digo osua pasatzea. Hori da. Berriz honela, gebukatuko dugu, beste inaldi bateko. Eta orain, hau, beti izaten dugu, pasatzen deunean irekin bat eman bertzaiola. Hori da. Eta bitarte horretan, berotzen nahi da bitartean, labetikan ateako dugu. Ahatea, zatitu eta bertan bat egin. Hori da. Hemen txen, kamarak ez du zai hartzen, baina bueno, nik izate izuet hemendikan, zeu zai goxua dakaon. Ez da, Xabier? Atea duela bitikan, lau zatitikan bi bakarrian aukeratu ditugu, ondo garbitu eta saltzan bertan sartu. Beste misterioik ez daka honek. Eta orain, platereratu. Plateriran. Hori da. Aurkeztu egingo dugu platerian. A ver. Bi zatiak. Hori da. Hementxe bat. Ja. Bular zatila, bakoitzetik bat. Bularra eta izterra. Zuma botako jugu hemen. Hori da, bere ikutuan, naranja azken ikutu hori. Naranjana. Hau, platera oso famosua da. Mundu guztian zehar, ez da? Bai, hori da. mundu guztian. Eta orain, laranja aleak, leheno, bitzeiten ari nintzen beste zeakin birrintzen, saltza, eta ikusi duzu ze garbi kendu, ze ondo garbitu duen laranja, Ze habilidade. Hori gaine izan du gaine kutsilua guztokoa ez omen zuen. Baina alare, garbi ateik duzu. Bai. Bai. Eta Dana bai, hau- zintzozko, dana bai. Zure platera, mendiken kenduko, Eta hau ja bukatzeko. Ja. Hori da. Hola, Hori da. Laranja bai saltzan, eta gero, osagai bizena ere holaxen. Orain nire momentua, daztatzeko momentua. Baina daztatu baino lehen, gure xefaren azken ukitu esango dizuet. Ahatea gorritu eta barazkiak gehitu. Laranja likorea gehitu. Labean zartu.
Guztia birrindu eta irabia gailutik pasa. Karamelua gehitu. Laranjari aleak atera. Azala juliana eran moztu. Ahatea eta saltza bat egin. Aurkezpenean laranjaleak ipini. Gogoratu, elkarrekin inditugun errezetak gure webgunean dauzkazutela. Nahieran ikusi zuek nahi zuen momentuan. Eta momentu honetan, porratzen joa. Izterrare gustatzen zat, baina, kasu honetan, bularretik hasi naiz. Azalda guzti? Ara da. Ara da, bai. Orduare halako txia, baina goxua, Naranja du saltzan, eta aldiare janezkeo, ahatea eta naranja zinguratuta.